azkenaldian elektrizitatearen kostuak buru hauste asko ekarri dizkigu. Kaixo, dirdir naiz eta oraingo honetan Gipuzkoako Foru Aldundiko ingurumen eta obra hidraulikoetako departamentuak energia argitu programaren baitan Urretxuko udalarekin eta Ugasarekin elkarlanean nola egokitu etxeko kontsumo elektrikoa tarifa berrietara erotu gabe antolatu duen tailerrari buruz hitz egingo dizuet. Tarifa elektriko berriekin zenbat kontsumitu dugun eta kontsumo mailarik altuena noiz izan dugun jakitea ezinbestekoa da. Efizienteagoak bagara, dirua aurreztuko dugu eta ingurumenari mesede egingo diogu. Tailer honen bidez, gure argindar kontsumoaren datuak ulertzen ikasiko dugu. Baita kontsumoa murrizten eta birbanatzen ere. Hobekien dagokigun tarifa eta potentzia kontratatzeko. Tailerra urriaren 26an izango da, Urretxuko kulturetxean, arratsaldeko 6:30. Ezinbestekoa izango da aldiz aurretik izena ematea, urriaren 24a baino lehen. Izena emateko bi modu daude. Argitu abildua gipuzkoa.eus e-postara idatziz, edo astelehenetik ostiralera, goizeko 9:00 arratsaldeko 5:00 628-530-303 telefonora deituz. Informazio gehiago nahi baduzu, sartu irubedikoitza argitu.eusen. Gogoratu, tailerrera bertarratzekoa baldin bazara, zure etxeko azkeneko faktura elektrikoa eraman ezazu. Hurrengora arte!